Kaixo, egunon. Badakizuenez, GHL gara. Bueno, gure badakizuenez, GHL gara. Bueno, gure ideia nagusiekin hasiko gara. Igerileku estali bat, futbol eta rugby kanpo bat, zinema, eskola, eskolako jantokian service, wifi eskolan, tabletekin lan egin, eta idea berri gehiago. Guk arrazoiak ditugu. Igerilekua jendeak ongi pasatzeko eta kirola egiteko, baita kurtsoak egiteko. Futbola eta rugbia, jendea rugby eta futbolan jolasteko. Zinema, jendeak filmaz gozatzeko. Service, jendeak nahi duena janaria jateko. Wifi, ordenagailuak internet hobeagoa edukitzeko. Tabletekin lan egin, eskolan egiten dugun lana divertigarriagoa izateko. Eta mesedez, GHL bozkatu. Egunon, gu BEA taldea gara. Zuei guri ideia nagusia kontatzera etorri gara. Hona hemen hezkuntza hobetzeko ideia bat. Oianzabal eskolan DBH bat eta DBH bi. Eta guri zuen osasuna asko inporta zaigu. Beraz, medikoa eskolan jartzea pentsatu dugu. Larun batetan zu dibertitu zaitezen, larun bat kulturala antolatuko ditugu. Kirola gustoko duzue? Hona hemen diptikoan aztutako datua. Futbol zelai erraldoia. Feminismoa bultzatzeko tailerrak egingo ditugu. Inguru giroa hobetzeko, aizaratzeko lakua garbitu eta arraia jarriko ditugu. Beroa egiten duenean zu freskatzeko, teilatua jartzeko aukera duen igerileku publiko bat. Basaburuko bailaran ez aspertzeko, joko gela eta zinema txiki bat jarriko ditugu. Orduan mesedez, bozkatu BEA. Kaixo, ni BHko parteidea naiz. Badakizuenez, partido politiko batzuk egiten ari gara 6. mailakoak. 23an ostiralean hauteskundeak eginen ditugu eta bozkatzeko aukera izango duzue. Orain gure programako ideia nagusia kontatuko dizkizuegu. Ateraldi gehiago hiri eta mendietara. Bazuek hiriak eta mendietan egoteko. Tabletan idatzi koadernotan ordez. Urtero ez materiala erosteko. Klase bakoitzean arbela digitala. Zergatik irakasleak hobeto manejatzeko. Kirol klubekin kirola zuek egiteko nahi duzunean. Kirol kluba da pixkat jarriko ditugu zelaiak guztiena. Saskibaloi zelaia, padel zelaia, tenis zelaia. Zuak kezlea zinen, ez? Eskin naiz bere grupo. Hori ez da oso demokratikoa, korrupzioa. Zu etxal korruptorea. Herrietan frontoiak eraiki eta reformatu. Euria egiten duenean eta frontonean egoteko eta ez kalean edo etxean. Barru igerileku eta kanpo igerilekua. Zuek igeri egiteko eta jolasteko guretan. Arropa denda jauntzaraz, aizarotz eta itxason. Iruñala ez joateko. Oso urruti dagolako. Eiza larun batetan onartu. Egunero ez onartzeko. Eta animali gehiagoteko. Otxolan piknik gunea eraiki, zuek otxolan jateko eta horrela.
Medikamentuen prezioa 35% batera jaitsi. Osea, prezioz jaitsi. Zuei osasunaren gatik. Txertoak doainik, hainbeste diru ez gastatzeko. Basaburuko telebista programa bat, zuek adidez, pulunpe edo olako zerbait ikusteko telebistan. Eta dizuk horreneko diguzu, zuei? Bai. Eskatu nahi duzuena, Kontzertua gazteentzat aldi bat igero. Umeak eta kontzertutara joateko eta ongi pasatzeko. Eta zinema jauntxaratzen eraiki, pelikulak ikusteko eta horrela. Eta bozkatu behatxe.